nola jarri harremanetan Bilboko udalarekin. Zer modu daude harremanetan jartzeko? Udalarekin harremanetan jarri nahi baduzu, informazioa eskatzeko edo kudeaketa bat egiteko, hiru modu daude. Telefono edo Skype bidez, udal webgunean, eta aurrez aurre. Nola jarri harremanetan telefono edo Skype bidez? 944-010-010 edo 010 zenbakietara telefonoz dei dezakezu. Edo Bilbao 010-era Skype bideodeia egin dezakezu. Goizeko 8:00-etatik arratsaldeko 8:00-etara erantzungo dizugu urteko edozein egunetan, urtarrilaren 1-ean eta abenduaren 25-ean izan ezik. Gainera, udal sail batekin harremanetan jartzeko, 944-020-400 telefono egunera dei dezakezu. Nola jarri harremanetan udal webgunearen bidez? Bilbao.eus webgunean sartzen bazara, bi aukera dituzu. A aukera. Kontsultak, iradokizunak, kexak edo zorionak bidaltzeko, sakatu zure udalak aditzen dizu, goian eskuinean. Ondoren, bete web formularioa eta bidali ezazu. B aukera. Kudeaketa jakin bat egiteko edo dokumentu bat bidaltzeko, izapideak erlaitzean sar zaitez. Sakatu egoitza elektronikoa eudala eta aukeratu egin beharreko izapidea. Nola jarri harremanetan aurrez aurre? Nahiago baduzu izapidea bulego batean egin, gogoratu hitzordua eskatzeaz eta zure nana eramateaz, izapidea egiteko beharrezkoak diren dokumentuekin. Ia izapide guztiak egin ditzakezu San Agustin eraikinean. Eta izapide jakin batzuk, barrutiko udal bulego hauetako batean. Deustu, Uribarri, Otxarkoaga Txurdinaga, Begoña, Santutxu, Ibaiondo, Abando, Errekalde, Basurtu eta Zorrotza. Bulego bakoitzean laguntzaile bat izango duzu zer izapide egin ditzakezun eta non informatzeko. Erantzungo dizugu astelehenetik ostiralera lanegunetan. 8:30-etatik ordu 2-etara, irailaren 16-tik maiatzera. Eta 8:30-etatik ordu 1-etara, ekainetik irailaren 15-era. San Agustin eraikineko erregistro orokorrean ere, erantzungo dizugu ostegun lanegunetan. 4:30-etatik, 7:30-etara, irailaren 16-tik maiatzera. Gabonetako errege eta pasko asteetan izan ezik. Oraindik zalantzak dituzu? Gurekin harremanetan jar zaitezke. Telefonoz 944-010-010 edo 010. Skype bidez Bilbao 010. Udal webgunean bilbao.eus. Eta aurrez aurre, San Agustin eraikinean eta barrutiko udal bulegoetan. Gainera, gure YouTubeko kanalean informazio gehiago duzu. Arreta irisgarria zerrendako bideoetan. Zuri laguntzeko gaude. Bilboko Udala, Ayuntamiento de Bilbao.